Onda Vasca Conecta. Maider Uriarte. Contra el viento, puedo decirte que no dejaré jamás que te vayas, mi amor. Eta lezoraino, goaz orain kilometro lezari buruz hitz egiteko. Gaur bertan hasten da jaia eta iraiaren 3 arte musika, zirkuaz, dantzaz eta antzerkiaz gozatu ahal izango dugu. Herri txiki honak, artista gaztei eman nahi die lekoa eta guk Onda Baskan ahotsa eman nahi diegu haiei zehazki jaialdiari horrexegatik dakau gurekin Xanti Balbera da Lezoko kultur teknikaria. Eguerdion, Xanti? Kaixo, eguerdion. Bueno, konta iguzu, zer da kilometro lezo? Pues kilometro lezo da gurean behintzat COVID-ek utzi duen arrasto positiboa bakarra segurazki. Esate gurean lezon esan nahi dut. Porque COVID-aren garaian dena itxi behar izan zenean eta kultur munduak pairatu zuen beste sektore asko bezala kriston zigorra, eta guk asmatu behar izan genuen zerbait pixkat aktibatzeko gure inguruan zeuden artistak eta barrekoak. Eta orduan sortu genuen kilometro lezo, eta hau izango da 3. urtea zorionez aurten egin ahal izango dugu, beste modu batez, distantziak zaindu gabe, muxokorik gabe eta bar, eta benetan izango dugu, bentsat artistak askotan nahi duten bezala parte hartze horrekin, eta, beste modu batez, baina da jaialdi handi bat, 3 asteburutan garatzen dena, eta 3 asteburutan eszenaren alor ezberdinak, uztartzen ditugula, jendeak ikusteko gure artean dauden emantizun edo eszena kontu politeder hoiek. Hori esan behar nizun, azkenean, Xanti, musikarekin hasi gea, zehazki bisitatuko gaituzten taldekide hauekin, La La Love You taldea izango duzue herrian, binon hainbat arte ezberdin izango ditugu, ez? Aipatu dugu zirkua, dantza, musika, herritar guztientzako. Bai, pixkat, gure asmotan hemen da, urte osoan gure kultura agendan, emankizun ezberdinak emaiten dugu, bereziki gure antzokia txikia delako, izaera txikiekoa dira, antzerkia, dantza, eta musika, musika eskolarekin batera antolatzen ditugunak, ez? Eta ondan ere, egin nahi dugu, doako sarrearekin eta espiritu berdinarekin, dantza emanaldiak gaur hain zuzen ere Miriam Perezekin abiatzen gea dantza emanaldi, berazken dantza emanaldiarekin, baina gero zirkoak normalean gure jarduera arruntan sartzen ez direnak gure antzokian, izango ditugu bi zirko ezberdinak, izango dugu Bilar berdinki zirkoa eta 27an Manolo de Kantararen azken emanaldi zoragarri hori, eta dazkagu beste kale teatro, kale antzerki modukoak eta pixka behin espektakularrago direnak ere bai, 26an izango dugu Barsantirekin, eta pixkat dantza, zirkoa eta musika uztartu nahi ditugu jendeak, azkenean gusto ezberdina daude, persona ezberdina, izaera ezberdinekoak gea denak, baina bakoitzak topatzeko bere zer hortxe bertan, ez? Eta bere zer, eta ordutegi aldatikan baita ere nahikoa beratxa, ez? Juten baldin magea, adibidez, irailaren 3 arratsalde osoan gauera arte erritmoa izango duzut herrian. Bai, eske aurten izaera, orain arte egin ditugunak jaialdiak izan dira 3 asteburutan garatakoak, baina aurten itxatxi nahi izan diogu inpronta berezi bat. Eta orduan, bi kartel ditugu, azken egunekoa, irailan 3koa berezia da, porque hor, irailan 3an bakarrik izango dira musika. Beste urtetan, beste egunetan ere egoten zen, baina hemen utzi dugu dena azken eguneako. Eta azken egunean, arratsaldeko 4tatik, gabeko 12 arte izango dira musika emanaldiak, izango dira, gure planteamentua izan da etenik gabe, 2 eszenario jarriko ditugu, eta batzuk ari direnean jotzen, besteak egongo dira montatzen, bukatzen direnean besteak hasiko dira, eta orduan gure asmoan izan da herriko eta eskualdeko talde amaterrak edo ja profesionalizatzeko bidean dauden horiek eszenadatzea ikusteko eta elkarren artean ezagutzeko eta bar, eta horiek hornitzea eta jendea etortzeko lau izarburu edo lau kartelburu egotea, ez?
kontatzen dugu hemen Labasurekin, kontatzen dugu Noa Geldrinkizekin, kontatzen dugu Lierrekin eta Lala Lobilukin. Osea, lau talde potente, lau horietan emakumeak dira zuzendaritza eramaten dutenak, eta orduan horrek ere islatzen du maila batean gure asmotan egondu den, pues, pizkate, asmoa ere bai, genero kontuan hartzeko eta emakumeen presentzia areagotzeko gure estenan. Izango da non-stop. Exactamente. Eta gainean hornitu nahi izan dugu hau dena jendea ez mugitzeko eta pues, food trucks pare bat izango dira, txorna txiki bat ere egongo da ere bai, orduan jendeak ikusteko, jateko, dena uztartu hori bai, gaueko ordu txikietara aliatu gabe, pixkate 12:30 dena bukatzeko, baina arratsalde pasa ikusten musika, estilo ezberdinak, jende ezberdinak, izaera ezberdinetako konposaketak, eta bueno, uste dut oso arratsaldea aberatsa izango dela, eta hau da nahi duguna da pixkat iraunkortzea maila batean. Suposatzen dut baita ere, herrian gogoekin konduko direla, aipatu bezala, jaio baitzen COVID testu inguru baten, eta aurtengoa izango da, esan genezake, normalena, ez? Bai, bueno, hauxe da, aurten garatuko dugu, ikusten egia leku denetan, kalea ateatzeko asmoa, zein asmoa handiak genitu, porque kaleak betetzen nahi dira, herri jaietan jendez gainezka gaude leku denetan, eta joan den urtean baldintza horiekin eta foro mugatuekin eta bar, gu 4.000 bisitari izan genitun asteburu ezberdinetan, eta urten ez dakize izango da, baina, pues, hori da nahi duguna, hortarako egiten dugu, ez? Ordu propioak arratsaldeko 8 dira, gero norbaitek nahi baldin badu Donostia zuak ikustea jun, edo nahi baldin badu afaltzea lase jun ere bai, pues pixkat, familia giroan ikusi ahal izateko, berdin da, kuadrilla giroan ikusi ahal izateko, eta gero beste planak egiteko, eta orduan, pues egia zen, aurten jende asko espero dugu, bat kartel oso landua dalago, eta etortzen den artista mota berezia eta, aspaldikoak direlako tezagunak, eta bi, abuztuan daudelako eta jai giroak gonbidatzen duelako halako gauzak ikusteko. Gutxi gora bera, Santi, birpasatu ditugu ekitaldiak, baina non topatu programazioa, hobeto irakurtzeko eta lasai? Apuntatzeko, zein eta nora joan? Bai, udalaren web horrian daude, lezo.eusen dago, hortxe banner batean sartu lezo.eusen barruan, eta hortxe topatuko duzute gure agenda osoa nola den, eta hortxe ere dago sarrerak hartzerik. Sarrerak doainik dira, gertatzen da, foron kontuagatik eta bat, nahi dugula jendeak hartzea, eta jakiteko jendearen presentzia zenbatekoa den, eta bat. Baina, errestasun osoak daude, lezo.eusen sartu, eta antzen dago, begibistan dago, eta gero, ekitaldi bakoitzaren barruan esplikatua dago zein artista diren, bideo txiki bat dago, nik uste modu atseginean jarri dugula, jendea kanpotik ikusi nahi baldin badu, lezo azkenean Donostiatik 7 kilometroa dago, 20 minuto autobusean, oso erresa da, jun etorri bat egiteko, eta hementzen dago guztien eskura kilometro lezo. Hortaz, argitzeko, Xanti, jada hartu edo reservatu ditzazkegu sarrerak? Bai, esan bezala, lezo.eusen sartu ondoren, hortxe topatuko zuen banner bat programazio horrezarekin, barruan sartu, eta sarrerak hartu nahi zanezkeo, internetetik bertatik hartu daitezke sarrerak. Primeran, horrekien geratuko gara, erraza, gainera plan paregabea, mentxe badakigulako, dugula gure uda berezia, gehien bat abuztu bukaera, iraia hasieran, hortaz, plan ezin hobea gozatzeko Lezon, kilometro Lezo eta Xanti Lezoko kulturteknikaria eskerrik asko gurekin izateagatik. Eskerra zuei. Eta horrengor arte, agur. Bai, agur bai. Desde que te quiero, me he pasado casi entero el Donkey
Onda Vasca Conecta.